Otaola etorbidaren 28. zenbakian, 19. mende amaieran sortutako altxor bat eskutatzen duen etxe hori bat dago. Espaloi estuan aurkitzen dugu bertan sartzeko atea, eta barruan ondo gordetako tailer bat topatu dezakegu. Zamakola lantegi etxea. Eusko Jaurlaritzak monumentu izendatu zuen toki berezi hau bizitatzeko aukera izan dugu Hilde Zamakola Aristegirekin. Eta bere familiaren historia bertatik bertara ezagutu dugu. Nere amama, Ildefonsa, hor dago, da bere seme alabak. Semeak. Hemen ni erregistrotik 1870tik erosi zuen, da erosi zuen ni usten dut hortikan ura zegoen. Ezke makina mobitzeko bere indarra izan urakin. Orduan da ur errota, la errota urrakoa. Etxia gero goixan inzeben. Lehengo izan fabrikia eta gero etxia. Bai, hori. Nere gurasoen, lehenengoak, aurrengoak, zian cañonistas, gremio de cañoneros. Ezke eskopeta bat egiteko 4 gremio biazian. Kainoiak egiteko, kulapak egiteko, txispak egiteko, da gero dana zabetzeko. Bere lana burdin artean egiten zuen. Kainoia eskopetantzako, Bai, lombardaz da horre gauzok ez. Bakarrik honek gauzok. Da, kalibre desberdinekin, 12 handia txikia, 20. Nere haitza eskolako, armarisa maestro armero zan. Da berak honek gauzok da eskopetak bere lana zan. Hemen 5. Nere haitza da 4. Zan, dial Carmelo, Prudencio, Benjamín, Anselmo, usten dut. Da nere haitza Paulo. Orduan horrek 5, da horre 5 da danak egiten zuen. Batzuek azten zidan, nere haitza zua isotzen 5:30 goizan, ja prestatzeko gauza, da gero ja zulatu, otxabutu, da horre gauzo egun osoa. Geratzen zidan, jateko erdi banean, da gero atzaldean, igual lasaiagoa egoten zian, baina goixa eta atzaldean egiten zen. Zian altzairu berezia, da zian, agak gero zulatzeko, da gero hortikan kainoiak urretzeko. 2 metro parkatu luzeenak, da handikan zutegira joaten zian, zutaira. Da zatitxu, da batetik 3 urtetzen zian. Da gero kanpotikan be zehoze lehundu. Lehen ikusi dugu agak zelan atzeko gauza ja prestauta, da hemen hasten zian zulatzen. Hau da barrenadora zulatzeko. Ikusten duzu brokak hemen, da brokak be horri ipintzen zian. Da orduan, transmisioak dagoz hemen erdixan. Da mobitzen zian kainoiak, agak. Ondiokan hone ja zulatuta dagoz, baina mobitzen zian agak. Da orduan, hone brokak joaten zian egiten zuloa, barrura da bestia be bai. Orduan, hemen egoten zen langile bat, da bere biharra zen hori, ikustea norarte joaten zen broka bat da bestea, zulatu zulua garbitu inbia da barrutik, orduan hori da otxabutu. Da otxabatzeko, behitxu, hola handa desberdinak. Hau da zuloa egiteko, da hau da eskariatzeko ala otxabutzeko. Ikusten da zelan rebarba kentzeko, da ja gero lehuntzeko, hor dago beste bat, da gero hori ja garbitzeko barrutik hobeto. Da gero hemenguak dira torno, hobetzeko kanpoko, da ikusten dugu nola pasau dugu, hemenditik, hartu, harri do, hemenditik ona. Pixua dauka, baina ez hainbeste. Jakinin biozu, ondo dago zulua eginda, horregatikan hori da enderezador de cañones. Da gero, maestro armero ipinitzen zen ona, da hemendikan ikusten zuen, zuloa, beti ipini bio zuen leio behi da. Da zan mendebaldeko leioa.
honekin tak-tak egiten zuen, ala martilla beste izen bat izango dau. Hemen martillotxo batekin, kanpotikan ta egiten zuen, da holan zuzentzen zuen bebai. Da, gero, esan dugu lehen, ura. Ikusi duzue, bada, transmisioa dauzena goixan. Baina lehen ura sartzen zen hortikan, almazen bat moduan gordetzeko ura. Da gero, hemendikan sartzen zen, gero hortikan urten, da hortikan mobitzen zuen dena. Da gero, hemen bizikletak esaten dugu martxa dakena. Betxu, motorra ben martxan dakoaz. Nahi duzu ez galtzea indarra, mobitu ona. Da nahi duzu beste makina ipini, da ez galdu hau, loko ipintzen zuen, da orduan mobitzen zen, baina ez zuen galtzen indarra. Da hemen ikusi duzu tutu batzuek lurran. Baina da eta ladrina bialtzeko, metal kontra metal ez da erreza lan egitea, orduan taladrina zan lehuntzeko lubrikantea zan. Da hortikan gero tutu batzuetan joaten zan bere almazenara. Ibiltzen zan atzea eta aurrera. Gero amaitzeko bazan hau kainoi moduan, ezta? Da hau da beste gauza bat. Diaz bixak, estainauta barrutik, estainatu bihar, da haurne dia bihar beixu. Beste gauza bada, ezta? Ezke, klaro, lehundu be, inbiozu barrutik, da gauza asko kendu itzen duzu. Da, holan bihurtzen da kainoia. Hau be, kainoia, gero kanpotik esan du tornua garbitu inbia dau, da gero ilundu, pabonar. Da horrekin, ez dakit zenbat urte eukiko daun honek kainoia hau, baina dago impekable. Da etxian eginda dago. Egiten zen kate moduan, bezeroek eukike zuen. Zagoz urbidean gainean. Hemen behian dana ura zegoen lehendik, da hortikan etortzen zen, bilera sartzeko. Da gero ikusiko nola joaten zen beste arkito bat moduan zegoen, berezia bitxu, hemendik zulotik sartzen duzu eskua da pizka korrientea be badago. Ezke, urbidea dakai bere bizia. Da esan du kainoia, baina ja lehen be ja eskopetak egiten zuen. Da hemen dagoz bi kalibrekoak. Hone da 12ko txikiak. Da. Hau da klasikoa, paralelo. Da hemen ja ipintzen dau Zamakola Hermanos, RCD, da gure animalixa zan, basurdia. Da hau da bat, da bestea hundiana da hau, igual politxagoa da maskinagoa dauka, hori bakarrik, Da hau pizkat, baina gauza batxo bat nahi dozu ikustea, zelan perkutorea ibiltzen den. A ber, lehen, hemen behian, ura gordetzen zen, para que el agua cogiera fuerza. Orduan, lehen hori ure beteta zegoen. Garbixa dago, gu garbitzu genduan. Ezke hori ura, hemengo dana beteta zegoen. Da zuk zelan zakixen zematur zeukan ala ez, bitxu betiko moduan. Sartzen dozu hau, da esaten dozu, ur pizka dago ala gitxi. Orduan, hau zabaldu inbia da handikan. Zergaitik hau gorde? Nire haitza zeukan hori gordetzeko bere tailerra ala zaintzeko. Hau da monumentua baten. Esaten duzu pizka rarua hau monumentua. Usaina be hartu itzen duzu. Ez da bakarri, igual museoara joaten zara da, baina da dana... Hotzaua, ez da gauza berdina. Da, nik pozik nago hau gordetzeko.